Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Genealogia feminista. Ahaztuak ez ditugu oroituko, gogora ekartzen ez baditugu. Eta arraunean bezala, bertsoetan ere, atzera begiratu behar da aurrera egiteko. Ezin dugu beraz, egungo bertsogintza ulertu jatorria ezagutu gabe. Hortaz, ezagut ditzagun, ahaztuak. Hasteko, 1442 urteko Bizkaiko foru legea ekarri behar dugu gogora. Hauxe zioen, profasadorei improvisatzeko debekua. Zehazki, lotxagabe eta bazterna asle izateagatik eta libelo supiztaien tankerako koplak eta kantak asmatzeagatik. Profasadoretzat zeuzkatenez, plaza eta bertsoa debekatzen zitzaizkien emakumei. Absentzia hura presentzia gisa eraiki izan da sozialki. Uztasun horrek betekada sentsazio ere sor dezake. Emakumeak markatuta egoteak asko okupatzea baitakar, benetan gutxi okupatuagatik. Guk lekua egingo diegu ordea garai hartako emakumei. Hasteko bidea aurratu zuten 5 laguni. 15. mendean kantuan aritu zen Santxa Ortiz. 17. mendeko Gabriela Loitegi. 19. mendeko Hondarribiko Josepa. Baita Josepa Antoni Aranberri Xenpelar ere. Eta Mariana Etxegarai, Aina de Abrua. Ondo apuntatu eta gorde, ahaztuak izan ez daitezen.